Domeka eguerdian behar bereziak dituzten neskamutikoekin futbol egokituko topaketa egin zuten Mojategin. Gipuzkoako Federazioaren ekimena da, klub askorekin elkarlanean bideratzen dabilena, prestakuntza eta sentsibilizazio programa bada eta helburua futbolaren inguruko begirada irekiagoa eta solidarioagoa albidetuko duten elkarbizitza balioak sustatzea da. Kirol hori, kasu hontan futbola sustatuaz eta behar bereziak dituzten kolektiboei futbolean jarduteko aukera erraztuaz. Era horretara, etorkizunean futbol egokituan edote inklusiboan modu egonkorrean parte hartzeko eta lehiatzeko espazio bat sortu nahi dute Gipuzkoako Federaziotik. Horretarako Gipuzkoako futbol klub asko izango dituzte ondoan eta Domekan Mondra futbol klubekoak izan zituzten ondoan. Besteak beste, talde horretako arrobiko alebin mailako jokalariek zuzenean hartu zuten esku lan saioan. Kirol Egokituko Federazioa eta Futbol Federazioakin batera proiektu bat ere gauen. Eta proiektu honetan batez ere da normalian aukera ez dakaten aurra zein gazteak futbolen egiteko kasu honetan, egiteko aukera behintzat gogoko dakaten kirola egiteko. Horretarako pentsako benitia 3 urteetako proiektutxo bat, eta azkenean lehenengo urte honetan eraikide 8 jardunaldi, Gipuzkoa osoan zehar egingo dien ekitaldiak. Eta lehenengoa gauen Irunen, hau izango da bigarrena, eta hemendik aurrera Gipuzkoako beste leku batzutan be antolatu geu, eta azkenean hurbiltzeko baita gazteei futbola egiteko aukera hau, euren herrietara, ez? Iaz eta aurreko urtietan eta baita bi federazioekin indu olako ekitaldiren bat, eta orduan ontxe baiara guztietan jakinarazteko aukera hau dakatela, eta epe erdian asmoa da, helburua da, danak edukitzeko rutina bezala, talde konbentzionala dakaten aukera bezala, astero jokatzeko aukera. Helburua nahi bedo inklusioa landu, batez ere behar diana da, sentsibilizazio saio desente eta formakuntzak baita ez. Orduan, esan desun bezala, epe ertainera, hurrengo urtera begira, gure asmoa da, klubetako hainbat klubek eta interesa azaldu dute ez, gurekin laguntziakin, eta orduan guk klubetara hurbilduko gara, formakuntza batzuk ematera, euren barruko teknikari formatzeko. Eta horrela baita klubean bertan lan egiteko. Oin inklusioan lantzia nahiko zaila da, batez ere sentsibilizazio saio asko falta dielako, eta jentea kontzentzatzeko eta laguntzeko, eta azkenean badakigu daudela adin batetan lehiaketari begira egotien dienak, baina hemengo askok ez dute lehiaketa behar, baizik eta partaidetza ez. Orduan horrekin bat, ea epe luzean inklusioan landu dezakeun eta inklusioan olako ekitaldi politak ireki. Familiak egia esan asko eskartzen daue aktibitate hauek, zeren aurra hauek ez dakate aukera askorik kirola praktikatzeko eta kasu honetan gogoko dakaten kirola futbola praktikatzeko ez. Orduan hartu dute posik egia esan, ja lehenengo ekitaldian 30 piku aur gazte hurbildu zian, eta familiantzako baita oso garrantzitsua da, normalian beste batzuk dakaten aukera taldean jokatzeko, beste familia batzuekin eta elkartzeko, eta batez ere bere euren seme-alabak gogo dakaten kirola praktikatzeko, eta aukera hori ematea ez. Azkenen nik uste ja kirol bat baino gehiago eta bagarela, egitasmo hauekin bagabiltzenak, pelotan, saskibaloian, oin futbolean baita, rubian ere bai, oin dela gutxi ikusi dugu hortxe baita inkluso saio ikaragarri bat, eta egia esan familiak eskertuz aparte, oso ondo hartzen dago nolan bere seme-alabak pozik ikusteko aukera dakate ez. Batez ere, ariketa errazak izaten dira, hemen badakagu mota askotako
askotako jendea, urritasun diferentia dazkatenak. Gaur ez, baina beste ekitaldi batzuetan taia zabaldu deu, badaude hemen urritasuna, oin ez daudenak urritasunaka, baina badaude asko aurkian dauzdenak, eta horretarako baita aurkitu dugu estrategikoki leku bat, kantxa bat bertan onduan dakona, horra baita aurkian di joaztenak eta lan parte hartzeko, ez? Orduan hori da beste helburuteko bat, beste helburuteko bat, urritasun bisuala dakaten antzako baita, beste espazio bat eraikitzea, eurentzako baita. Orduan, bestela saio aldetikan, saio bat beste talde batek entrenatzeko lukena bezalakoa, ez? Batez motrizitatea lantzen eta teknikako ariketak lantzen, montago hemen lehengo harrera bat egite hotzau, bakoitzak hemen danak ez di ezautzen, gehienak gainera joango dia ezagutzen, baina lagun berriak egiteko aukera ona dakate, lehengo harrera bat egin, gero beroketa bat, gero lau posta antolatu deu, lau taldetan, gutxo gora bera urteasun berdinekoa dakaten jendeekin, eta kasu honetan gainera ikaragarri zeren inklusioan lantzen eta talde konbentzionala bai etorria ona. Eta gero, montatuko lan partiotxo bat, amaiera emateko moduan, eurak be hori eskartze dute eta gustoko dakateta. Oin adibidez gure helburuetako bat da, bailara guztietan azaltzea eta jakinaraztea aukera hau izango dutela epe ertain edo luzerako. Orduan, hemen dazten gazte asko etorri dira Irundetikan, Goierritikan, eta baina hemendik aurrera, esan duzuen bezala, beren baiaran bertan aukera dakaten egiteko, eta hurbiltasunara begira ez, eta desplazamendu aldetik, eta hori pixka errazteko dana.